orientazio arloan, hori batxilergoan batez ere oso importantea dela, eta horretan denbora asko eman behar ikasleekin egoteko, familiekin egoteko, informazio bilatzeko, haiek lasai egoteko, informazio guztia leku baten zehatza izateko, eta hori da egiten duguna, batez ere batxilergoan. Eta gogoratu, laguntza, zuek ere laugarren mailan, tutoretzan. Behar dugu bai. Egu laugarren mailan egia da behar zaituztegula, zeren eta beraiek gero batxilergoan behar izango dute hori, baina oraindik ja behar dute. Batzuk ez dutelako egingo batxilergoa, eta hortik kanpo, batxilergotik kanpo beste aukera batzuk daudelako, orduan behar dugu orientazio talde hori, eta behar dugu ere akonpainamendu bat egotea. Niretzako ona da etortzea, nire ikuspuntua asko aldatu zen. Hori hezkuntzaren ikuspuntua nik neukan bat, hori ikasgaiak ez dakiz zer, matematika, fisika, ondo prestatzea, selektibitatea, baina zen ona etortzea eta ikuspuntu justu guztiz aldatzea. Nola ikusten den hezkuntza hurbiltasuna ikasleekin egotea, matematikak importanteak dira? Bai, fisika? Bai, baina badaudela edo bazeudela beste gauza batzuk oso importanteak direnak, hori matematika ateratzeko ikasleen barruan daukatena, hori kontatzeko, ateratzeko. Kontatu aldizu gauza bat, kasu bat behitu. Diberreko talde batekin gertatu zitzaidan behin, ikasle batek arazo asko zituela etxean, eta ezekiela nola antolatu bere denbora, nola lagundu aitari, nola zaindu bere joba, eta negarre zegoen klasean, eta gogoratzen dut esan niola beste irakasle bati begori berareiekin geratzeko, atera nuen klasetik, eta aspaldi horretan zegoen Labuelo taberna, eraman nuen horra, negua zen, euria egiten zuen, eta hartu nion kolakau bat. Hartu zuen kolakaua eta paperezko serbileta batean egin nion arratsaldean zer egin behar zuen, nola antolatu bere ikasteko orduak, entrenatzeko orduak, hori aurra apuntatuta. Eta ikasle hori, horrek arazo asko zituen, bai ikastetxean, bai etxean. Eta azkenean hori esan duzunaz, gogoratu dut hori, hurbiltasun hori, azkenean beraiek hori nabaritzen dute, eta behar dute.